Euskal Herri osoan zehar zabaldu dira maiatzaren leheneko manifestazioak igandean. Sindikatu abertzale bakoitzak nork bere aldetik egin ditu martxak. Elak prekarietatea jarri du maiatzaren bateko manifestazioen jomugan. Sindikatu abertzalearen arabera Euskal Herrian 500.000 langile baino gehiago ari dira modu prekarioan, eta erdia baino gehiago emakumeak dira gainera. Lab sindikatuak aintza, enplegu eta aberastasunaren banaketarako neurriak eskatu ditu, soldaten igoerak KPI-aren araberakoa izatea, 1.400 euroko gutxieneko soldata eta gehiegizko soldatei eta dibidendoei mugak edo topea jartzea defendatu du. Komisiones Obreras eta UGT berriz batera atera dira Hego Euskal Herriko hiriburuetan eta prezioak mugatu, soldatak igo eta berdintasun handiagoa aldarrikatu dute. Beste deialdi bateratua CNT, ESK eta Estilasena izan da. Eta Ipar Euskal Herrian deialdi bateratua egin dute aurten ere, sindikatu nagusiek eta gizarte eragileek Baionan. Kaixo guztioi eguerdion eta ongi etorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez Deustuko estudietatik ari gara zuzenean eta hemendik eta ordu biterdiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analistia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Maiatzak 2 ditu gaur, astelena da eta langileen nazioarteko egunean ere milaka pertsona atera ziren atzokoan Frantziar estatuko hainbat hiri desberdinetan eta hain zuzen ere haustura sozialak baldintzatutako giroan atera ziren kalera. Hauteskunde legegiletarako 5 aste besterik ez da falta eta protestarako mezuek hauteskunde kutsua ere hartu zuten atzokoan. Bereziki, ezkerrak baterako hautagaitzan biltzea duelako helburu Macronen botereari aurre egingo liokeen asanbladan presentzia ona izateko. Presidentziatarako hauteskundeetan boto gehien lortu dituzten ezkerreko bi alderdiek, Frantzia intsumisoak eta berdeek, hauteskunde akordioa iragarri dute ekaineko hauteskunde legegintzalditarako eta Mélenchonek iluntzerako itxi nahi du bere ezkerreko fronte hori. Eta eguneko lerroburu nagusiak Pegasus auziarekin du zerikusia, izan ere gaur goizean Madrilek Pedro Sánchezen eta Margarita Roblesen sakelakoak zelatatu dituztela salatu du. Espainiako gobernuko presidentzia ministro Feliz Bolañosek eman du horren berri gaur goizean esan dugunez, eta Pegasus sistemaren bidez egin dutela espioitza adierazi du. 2021eko maiatzean espiatu zuten Pedro Sánchez, 2021eko ekainean Robles ministroa. Programatu gabea izan da prentzaurrekoa, gaur goizekoa, salaketaren berri emateko, eta agerraldian Bolañosek zehaztu du gobernuak bitxosten tekniko jarri dituela justizaren esku. Zelatatzaileei buruzko datu zehatzak daude horietan bildurik. Feliz Bolaños, Espainiako presidentetza ministroa. Los teléfonos móviles del presidente del Gobierno y de la ministra de Defensa han sido infectados con el software Pegasus, que, como saben ustedes, es una herramienta que permite acceder al contenido de los móviles. Estamos informando de hechos que están contrastados y que son fehacientes, no son suposiciones. Son unos hechos de enorme gravedad que confirman que se han producido intrusiones en ámbitos ajenos a las instituciones estatales y fuera de la ley. Espainiako gobernuak gaur goizean emandako informazioaren inguruko erreakzioek ez dute itxaron, besteak beste horien artean programa berarekin zelatatuak izan diren ordezkari independentistak. Esaterako Jon Iñarritu, Bilduko diputatuak, galdetu egin du Twitterreko bere kontuan, zergaitik ez duen gobernuak irmotasun berarekin jokatzen dozenaka independentistari egindako espioitza masiboarekin. Kasu horretan, ez alden kanpoko erasoa eta gaineratu du denak direla larriak eta hilabete batzuetatik baldin bazekiten eta orain publiko egiten baldin badute ke gurtina bat dela ere iradoki du Jon Iñarrituk. Eta gai zaldatuta eta politikari helduta ere urteko mobilizaziorik handiena iragarri du sare herritarrak. Donostian izango da urriaren 8 eta manifestazio bat eta musika jaialdi bat iragarri dute egun horretarako. Etxera bidea gertu lelopean,
elkarbizitzanen eta espetxe politikari dagokionean hasitako aldaketa garrantzitsu honen aldeko bultzada erraldoia irudikatu nahi dugu urriaren 8 honetan, Donostian. Horretarako, egun osoko egitarau zabal eta anitza osatu dugularik. Besteak beste, 11etan emango diogu hasiera egunari. Bulebarrean, azken kilometroak egiteko martxa koloretsuarekin. Jarraian, manifestazio alai bat egingo dugu, 12etan, Pio 12 plazatik hasita. Manifestazioari amaiera emateko ekitalditzo bat egingo dugu Ilunben kanpoko aldean, non komunikatua irakurri ondoren, goizaldera arte luzatuko den musika jaialdirako prestatutako txosna eta jateko era ugariarekin. Adin guztietarako, giro ona sortuz, eta jateko eta edateko aukera aukiaz. Aldarrikapen eguna izango da beraz, baina baita jaieguna ere. Aipatu bezala, hitzordua jarri du dagoeneko sare herritarak urriaren 8irako, izan etxera bidea gertu lelopean, eta gaineratu dute sarek urte honetan egingo duen mobilizaziorik handiena izango dela. Inazio Jarzabalzareko kidea dugu pantailaren beste aldean, eguerdion? Kaixo, eguerdion. Bueno, pandemia tarteko ez, 2 urte luzeren ondoren mobilizazio handirik egin gabe dagoeneko hitzordua jarrita aurten urriaren 8irako, izan bidea erronkari gainera bukaera emango diona. Bai, hori da, duela denbora bat, erronka bat jarri genion jendarteari, azkenean presoen inguruan ematen ari zen etxeratze prozesu horretan ere, bide bat egiteko eta Euskal Herriak dituen biztanle haina kopuru kilometro egiteko denon artean, eta gure asmoa da erronka hori datorren urriaren 8an denok elkarrekin amaitzea, jaialdi baten bueltan, baina baita ere aldarrikapenezko eta mobilizatzeko egun bat izatea nahi dugu. Azkenean urte asko daramatzagu urruntze politikaren aurka lanean, ekimen ezberdinak antolatzen, ezberdinekin konsensuak bilatzen, da guk uste dugu azkenean egin den lan guzti horrek ere lagundu duela aldaketa hauek emateko, urruntze politika oraindik amaitu gabe dagoen arren, fase horretan edo bide horretan dagoela uste dugu, baina garbi daukagu oraindik bide luze bat daukagula egiteko eta salbuespenezko legedi hori bertan bera geratzeko, oraindik lanean jarraitu beharko dugula eta garbi daukagu azkeneko urteetan egin dugun bidetikan, ezberdinekin, modu anitzean lan egiten, horretan eragin eta prozesu hori azkartuko degula, eta horregatik jarri dugu jo puntua edo jomua datorren urriaren 8an denok aldarrikatzeko jaialdi horretan parte hartzeko. Izan ere erronka bete da, esan duzunez, 3 milioi kilometroko erronkara iritsi bai, baina aipatu duzunez baita ere egin duzun hausnarketa hori, ez dakit zein puntutaraino amaituko den ere aldarrikapena, urruntze politikaren aurkakoa bidea aurrera egiten ari delako bai, baina oraindik ere egiteke dagoelako, aipatu duzun bezala, dena den eta aipatu duzun bezala ere, urriaren 8an aldarrikapen eta jaierako egun hori, eta ikusi dugu lehen jarri dugun bideoan ere, egitarau zabal-zabala egin duzuela. Bai, hori da, azkenean bagatoz azkeneko hilabete urteetan, bai isolamenduak, lehen graduak edo kartzelarik urrutien dauden kartzelak atzean utzi ditugula, eta hori balioan jarri behar dugu, 34 urte luzeko sufrimendua eragin duen urruntze politika bat egon da indarrean, bidean 16 pertsona hil dituena, eta garbi daukagu, balioan jarri behar dugula egindako ibilbide guzti hori, baina garbi daukagu ere, oraindik legedi arrunta aplikatzeko euskal presoei eta oraindik aplikatzen zaien salbuespen legedi hori bertan bera geratzeko, bidea luze bat daukagula, oztopoak ere agerian dauzkagula, bizi izan ditugu 3. graduan dauden presoen 2. gradurako regresio horiek, 2. graduan egonda ere eta baldintzak beteta baimenak izateko oztopo guzti horiek eta azkenean prozesu horretan oztopo ezberdinak daude, oztopo ezberdin horiekin aurkitzen ari gara, eta garbi daukagu horretan lanean jarraitu beharko dugula, eta horretarako urriak 8ko jaialdia, nahi dugu inflexio puntu garrantzitsu bat izatea, egitarau oparo batekin, garbi daukagulako azkenean aldarrikapena eta jaia uztargarriak direla, eta manifestazio koloretsu bat egongo den bezala, ondoren musikarako aukera izango dugu, bertan egongo dira besteak beste Doktor Deseo, Belako, Zeamai Sutagar, Esnebeltza, Tupla, Trikidantz, talde ezberdinak egongo dira, eta guk garbi daukagu jendarte osoari dei egiten diogula bertan parte hartzea, eta Donosti txiki geratu dadila,
ikusteko hemen jendarte oso batek nahi duela arazo honi aterabide integral bat ematean. Mezu horrekin beraz luzetzen dugu deialdi hori, urriaren 8erako sare herritarrak egindakoa. Eskerrik asko Inazio gurean izategatik. Zuei, eskerrik asko. Eta jarraian Nafarroara aldera jo behar dugu, izan ere azken egunotan hautsak harrotu ditu beste gai batek, eta horixe da ingelesezko irakaskuntza programa blindatzeko lege proposamenari bide eman diola Nafarroako Foru Ganberak PSN-ren eta Navarra Sumarekin aldezko botoekin, hain zuzen Nafarroako Parlamentuak beraz, bai ingelesez ikasteko programa blindatu egin du, sozialisten eta Navarra Sumarekin botoekin, eta ingelesezko irakaskuntza programa D ereduaren pare jarri dute. Hiruko gobernuaren baitan irekitako arrakalaren erakusle ere izan zen osteguneko osoko bilkura, geroa baik eta Nafarroako ahalduguk kontra bozkatu dutelako. Modu beretsuan egin zuten Izquierda Eskerrak eta Euskal Herria Bilduk ere. Hain zuzen ere, Maria Solana, geroa baiko parlamentaria eta aurreko legegintzaldiko hezkuntza kontseilarioa dugu pantailaren beste aldean gai honi buruz hitz egiteko. Eguerdion, Maria. Eguerdion eta eskerrik asko Iruñetik. Esan dugu ez, aurreko ostegunean, ingelesa derrigorrezko hizkuntza eskakizun bihurtu zela Nafarroan, irakaskuntza arloan, aurka bozkatu zenuten arren, baina azkenean aurrera atera dela ingelesez ikasteko programa hori. Zein ez dakite, testu ingurua ulertzeko, ez? Zein da programa horren jatorria eta zer ekarriko du batez ere euskarari dagokionez? Bueno, aukera izan dugu beste behin, egun hauetan, atzeko aste osoan zehar, oso aste mamitsua, intensoa eta ez oso emankorra izan da hemen parlamentuan bizi izan duguna. Eta aukera izan dugu ederki gogora ekartzeko berriz zein izan zen programa honen hasiera, jatorria edo, funtsa, zertarako sortu zuten eta zer nahi zuten lortu horrekin. Baziren, asmo ezberdinak, ateratuak asmo potoloago batean eta bazen nolabait ere, Barzinak berak hala adierazita bere garaian, bere hitzetan horrela azalduta, D eredua Nafarroan nolabait ere oztopatzeko eta frenatzeko modu bat, ez? Eta nahi zuten, irakaskuntza publikoan handitu zedila aukera hau D ereduaren aurrean, ez? Hori hala dela jakinda, gu saiatu izan gara urteetan geldiarazten, tokatu zitzaiguli gobernuan egotea saiatu ginen altzen neurrian eta algenuen moduan hori nolabait ere arauan bidez pixka bat kontrolatzen eta handik ateratzeko aukerak zabaltzen, baino legealdi honetan ikusi dugu nola egungo kontseilariak oso interpretazio mugatua eta kontrakoa egin duela dagoen arauaz eta saiatu dela. Gertatu zitzaigun Kastejongo ikastetxe batetik eskatu zutela ateratzea eta aplikatu du norma edo araua oso modu restriktiboan eta gogorrean, ez? Hori izan zen nengo urratza, eman arte beste urratz erraldoi eta grabe hau. Eta hortze ikusi gu beste behin kontseilaria, konbentzituta modu alde bakarrekoan eta guk salatu dugunaren arabera, kolore bakarreko gobernuan egonen balitz bezala funtzionatzen, ez? Bai, modelo bilakatzeko, orain, ez daukagu proposamen bat, edo PSOE edo UPN-ren programatan konpromiso bat, baizik eta foru lege bat. Eta hori agitz grabea da gure aburuz. Beraz, dimentsio politikoari dagokionez, bozketak izan duen dimentsio politikoari dagokionez, zein hausnarketa edo zein irakurketa egiten duzue? Iruditzen zaigu izan dela, ari dira ematen, horrelako urratsak aurretik ere hasiak ziren horrelako biraje batean eta ari ziren ziaboga egiten nolabait ere eta ari gara abisatzen ere baigu orduz geroztik, batez ere ikusi genuen,
urte amaiera aldera hitzarmen ekonomikoari zegokion akordioa ekarri zutela onera, berriz ere bueltan eraman behar izan zuena Ogasun Kontseilariak, hori ikusita abisua eman genuen, ari ginen ikusten nola ari ziren norabidez aldatzen eta berriz ere itzultzen beste garai batzuetako entente hortara, ez? Eta UPNrekin bat egiten Nafarroarentzako, Nafarroaren garapenarentzako eta Nafarroaren aniztasuna errespetatzeko oso garrantzitsuak diren gauzatan, ezta? Ikusi genuen orduko horretan, ikusi genuen Madrilen ere, Espainia mailan zertan ari ziren, PSOE eta UPN tratuetan gogoratuko duzue ze eskandaloa sortu zen lan erreforma onartzeko garai horretan eta gertatu zen guztian. Eta geroztik ere, izan dira beste episodio txikia seguru aski horren ikusgarriak, baina oso esanguratsuak ere bai. Eta hau izan da seguruenera garrantzitsuenetakoa, ez? Seguru ez dela azkena izango, garrantzitsuenetakoa bai. Hor ikusi dugu, haustura eta guk, hau salatu dugu, gure sozioei esan diogu, ez gaude bakarrik honetan, gertatu izan zaigu, gobernua 3 artean osatzen dugu hemen Nafarroan, batetik Alderdi Sozialista, hemen parlamentuan 11 jarleku duena, bestetik geroa bai, 9 jarlekurekin, eta gero daude Podemos aldugu alderdiko 2 kide 2 jarleku, ez? Orduan 3 alderdi gara. Botoetan ere ikusita zenbat jaso zuen bakoitzak, kasu honetan pairi dagokionez, bat egin dugu kontra gobernuko kide 2, Podemos eta geroa bai, eta botoetan esan daiteke gehiago garela, PSOE baino. Ez da aintzat hartu, inondik ere. Hori arlo politikoari dagokionean, baina hemendik aurrera zer espero daiteke, ez da, pai lege hori aurrera egin du bai, baina zuek ere ohartarazi duzu, segurtasun juridiko ez da duela, beraz, zer espero daiteke hemendik aurrera? Bira, guk eskatu genuen proposamena ikusi bezain pronto eta gure kezka juridikoak zirela eta eskatu genuen hemen parlamentuan helarazteko informe eskaera Nafarroako Kontseiluari. Gaur egin duguna izan da eskaera hori berritu, nolabait ere, izan ere gaur egun daukaguna ez da lege proposamen bat, baizik eta lege bat onartua eta gainera bere barne hartu dituena Navarra Sumaren 3 zuzenketa oso larri. Eta gure aburuz juridikoki oso eztabaidagarri. Orduan berriz ere eskatu diogu Nafarroako Kontseiluari egin dezala azterketa behin betikoa bilakatu den lege horrena. Bere osotasunean eta zer onartu zen pasaden ostegunean aintzat hartuta. Ez hasierako lege proposamen hori, baizik eta finean onartu den legea. Ikusiko dugu zer dioen gure kezka nagusiak juridikoki zeintzuk diren, jarraitzen dute izaten berdintzua, bino areagotuak eta are grabeagoak, ezta? Batetik esaten dute lorabnak edo forua mejoramenduan legeak egiten digula eskumena eman hemen horrelako gauza bat egiteko, hau da, ingelera profil giza eskatzeko. Ala baldin bada, edo horrela balitz zertarako beharko genuke foru lege bat egin zezatela, funtzio publikotik deialdi bat egiten dutena bezala erizaintza plazatarako edo zuhiltzaile edo foruzain plazatarako. Ez genuen behar lege hau. Ez genuen beharko. Eta bestetik ere bai, estatuko oinarrizko loe legearekin uste dugu talka egiten duela, ez? Besteak beste, badira beste argudio batzuk. Eta gero inork ez duela definitu zertaz ari garen pai ereduz aritzen garenean, nola demontre nahi dioten eman forma horri, nola kudeatzeko asmoa duten, zerk suposatu dezaken horrek Nafarroako gobernuan aurrekontuan, besteak beste, beti agertzen direlako oso eskatuta gastuarekin eta diruarekin ez dutenean onartu nahi zeo zer, ez? Honetan ere bai egin dezatela kontua atera. Adi jarraituko dugu gai honek zenolako bilakara duen. Maria Solana, mila esker gaurkoan gurekin izateagatik eta gako hauek emateagatik. Eskerrik asko zuei eta nahi duzuen arte. Mila esker zuen lanagatik. Eta jarraian nazioartera begira ere jarri behar gara, Ukrainara, hain zuzen ere, izan ere 2 hilabete dira dagoeneko Errusiako inbasioa
zenetik eta dagoeneko ondorio sozial, politiko eta ekonomikoak areagotzen doaz egunetik egunera. Irazabal kazetaria dugu pantaiaren beste aldean, Alemaniatik azken berriei heltzeko. Eguerdion, Ane? Kaixo, eguerdion. Lehenik eta behin errefuxiatuei buruz hitz egin behar dugu, izan ere badakigu milioika direla Ukrainatik ihes egin dutenak azken 2 hilabeteotan, baina azken aldian ere berria da Ukrainara bueltatzen ari direla hainbat eta hainbat, ez? Zer dakigu? Bueno, dakiguna da Alemaniak nolabait normalizatu egin dituela harremanak Kievekin eta Ukrainaren mendebaldearekin, nolabait une honetan inbasioa edo gerrak gehien bat kontzentratzen ari delako kialdean eta orduan berriz ere negozioak ireki dituztenez Kieven, eskolak ere berri eraiki dituztenez, hemen ere Alemaniako hainbat garraio enpresek erabaki dute berrezartzea orain arte gerra aurretik izan dituzten konexioak Kievekin eta Lvivrekin, ez? Eta orduan ikusten ari gara, emakume asko bueltatzea erabaki dutela. Eta orduan, azken asteetan, duela 2 aste berrezarri ziren berriz ere konexioak, autobuseko konexioak, eta erreserba guztiak beteta daude datozen asteetarako. Gehienak emakumeak dira zergatik, duela 2 hilabete iritsi ziren errefuxiatu gehienak ere emakumeak zirelako, eta erabaki dute, nolabait berriz ere hiriburura itzultzea. Gehienak seme-alabak ez dituztenak dira, kontuan izan behar dugu hemen seme-alabekin ihes egin zuten familia askoren kasuan, ume horiek eskolaratu egin direla Alemanian. Eta orduan askok esaten digutena da, itxaron egingo dutela gutxienez ikasturtea amaitu arte eta gerraren nondik norakoak nora doazen jakin arte, berriz ere itzuli edo ez erabakitzeko, baina fenomeno bada eta gero eta gehiago ikusten ari gara, Berlinetik Kievera itzultzen ari diren emakume errefuxiatuen pasarte hori. Horixe da egoera beraz, errefuxiatuei dagokionean, eta arlo ekonomikoaz ere bada zer hitz egin, izan ere azken astean, Errusiak Gaza kendu die bai Bulgariari eta bai Poloniari, errubloetan ez ordaintzeagatik, Errusiak agindu bezala ez, eta, esan beharra dago ez, Gazarekiko menpekotasun handia duela Europar Batasunak, gaurkoan gainera bilera dutela Europar Batasuneko ordezkariek horri buruz hitz egiteko. Alemania zen nolako politikak hartzen ari da menpekotasun hori gutxitzeko asmotan, edo zein da egoera? Ukrainako gerrak eztanda egin baino lehenago, edo gerraren fase berriak eztanda egin baino lehenago, Alemaniara importatzen zen gazaren 95% Errusiatik zetorren. Orduan, azken urteetan, Alemaniaren estrategia beti izan da, Errusiatik gaza ekartzea, ez du diversifikatu, hau da oso menpekoa zen, eta orduan, gerrak eztanda egin zuenean, eta zigor ekonomikoi buruz hitz egiten hasi zirenean, Alemaniak poliki-poliki erabaki zuen nola dibertsifikatu daiteken aurrerantzean hori, hori ez dator egun batetik bestera, ez? Orduan, alde batetik egin duena izan da, Katarrekin akordio bat sinatu, eta Katarretik gaz likidotua ekarri, baina horretarako azpigipro berriak eraiki behar ditu hori transformatzeko, eta horretan ari da momentu honetan. Eta beste alde batetik nolabait hasi da erabakiak hartzen jendeari gaza aurrezten eskatzeko. Hemen kontuan izan behar da, Ukrainako gerrak bat egin duela Alemaniako zentral nuklearren itxierarekin. 2022an itxi behar dituzte geratzen diren azken 3 zentral nuklearrak, eta orduan beste teorietako bat da, agian zentral nuklear horiek irekita mantenduko dituztela, azkenean Errusiak bere mehatxuak betetzen baditu eta hemen ere iturria ixten badu, ez? Azken erabaki Alemaniarena izan da petrolearekiko, petrolearen gainean Errusiarekiko zuen menpekotasuna ere gutxitzea, hori lortu du, asko lortu du, une honetan 12% dago, eta prest dago, edo hori esan du behintzat Alemaniako ekonomia ministroak, Robert Habekek, prest dago Errusiako petroleoari enbargo bat ezartzeko. Orain arte bakarrik ikatzari enbargoa ezartzaren alde agertu da, orain esan du ikatzaz gain petroleoari ere enbargoa ezartzeko prest dagoela, ez gasari, oraindik oso menpeko izaten jarraitzen duelako, baina badirudi hori ere poliki-poliki gutxitzera bidean dijoala. Baina, hemen ardurarik handiena da, zer gertatuko da, azkenean Putinek iturria ixten badu, oraindik
independentzia energetiko hori lortu baino lehenago, ez? Ze alternatiba izan ditzakeen Alemaniak, eta hemen agertzen diren eszenatoki ekonomiko guztiak oso katastrofikoak izango dirateke. Esan dugu, ez, 2 hilabete dagoeneko, gatazka hasi zenetik, ondorio, gizarte ondorioak gerikoak, baina ekonomikoak ere, eta beraz, gatazka lehen baien amaitzeko saiakerak egiten ari dira, Nazio Batuen erakundea nolabait bitartekaritza lanetan ere ari da, eta bien bitartean, Errusiak adierazi du, 3. Mundu Gerraren mehatxua erreala dela, ez dakit zenolako bilakaera ikusten diozun gatazkarian, Begira, une honetan zaila dagoeneko edozein eszenatoki edo agertoki ezeztatzea. Nik momentu honetan, gerraren bilakaera ikusita ez dut ezeztatzen puntu konkretu batean, Ukrainaren puntu konkretu batean arma kimiko nuklearren bat erabiltzea. Claro, hemen gerra gero eta gehiago luzatu, gero eta arrisku gehiago daude. Eta argi dagoena da, une honetan Putin nolabait, edo hau da Alemanian esaten dutena behintzat, edo horrela definitzen dute, hartz zauritua dela, ez? Eta hartz zaurituak oso arriskutsuak izan daitezke. Orduan, diplomaziak porrot egin duela ikusita, gainera Putinek oso argi izan du, bere bitartekaria Washington dela, bere bitartekaria Amerikako Estatu Batuak Biden direla, eta Amerikako Estatu Batuek argi utzi duten ez dutela inolako kanalik irekita mantenduko, gainontzeko saiakera guztiak hutsalak dira. Hau da, ordezkariek edo Nazio Batuen erakundeko Guterres idazkari nagusiak egin dezaketen bizitak hutsalak dira, ez? Argi geratu da Putinek norekin negoziatu nahi duen. Eta hori momentuz ez du lortu. Orduan, bitartean ikusita gero eta armamentu gehiago iristen ari dela, eta horrek, Errusiak hori mehatxu bat izan definitzen duela, horri pertsona bakar batean jartzen ari direla, ez? Eta pertsona bakar bat ari dela adierazpen askatasunaren aldarrikapen horren prezioa ordaintzen. Eta lotxagarria izaten ari da ikustean nola ez gauden familia batez ere, ez? Baina ez bakarrik familia, baita abokatuak nola inor ez dabilen haren gaineko informazioa jasotzen ari. Ez dabiltzan adierazpenak ematen ari, zer ari den gertatzen, ez? Eta hori lotxagarria da kontuan izan da Polonia Europako Batasuneko herrialde badela, eta ikustia nola Espainiar Estatuak Madrileko gobernuak ez duen inolako presiorik egiten hori horrela izan ez da dein, ez? Orduan, ikusiko dugu isolamendu EPEA amaitzen denean zer gertatuko den, baina onartezina da, eta denbora luzatzen denean, oraindik ere onartezina doa, ez? Horixe egoera beraz, Zaneira Zabal, eskerrik asko beste behin gurean izateagatik. Gero arte. Eta kiroletan, izen propio bat. Beti esaten du generazio bakoitzak aurrenari utzi behar diola proiektua pizkatope. Nire generazioentzat egin zutenak lan, oso lan gogorra egin zuten, oso txarretan, eta lortu zuten guretzat errezagoa izatea. Eta nire generaziokoak utziko diogu orain daudenei bidea errezago. Baina nolabait beti egon behar dira pertsona batzuk lan egiten zentzu horretan, hau da, ez bakarrik zelaian. Kasu honetan hasten gara bulegoetan lan egiten. Hor egon garenak, azkenean gara esperientzia izan duguna, ez? Kirol zuzendari pilo bat daude jokalari horiak izan direna, pilo bat batzuk. Lehen baina gehiago bai. Lehen baina gehiago bai, eta hor pausuak ematen ari gara, eta postu horiek betetzen ari gara, eta horrek azkenean egiten du bidea besteentzat, ez bakarrik zelaian. Zelaian egiten dena, jokalariak momentu horretan aktiboan daudenak egiten dute. Hori ja pasa zait niri. Tokatzen zait orain beste motatako lan bat egitea. Eta gero eta gehiago okupatu behar ditugu espazio horiek, ze oizo dituta gaude emakumezkoen futbola protagonistak jokalariek emakumeak izatea, baina erabakiak hartzen dituztenak beti gizonezkoak izatea. Eta zentzu horretan lan handia dago oraindik egiteko, erretiratu nintzenean galdetzen zeaten aberze proiektu eta esaten nuen. Ostras, orain beste aldean nagoela ikusten dut ingurua eta esatu dut, hemen lan asko dago egiteko ere, ez zelaitik kanpo, ez? Entrenatzaileak, atezainen entrenatzaileak, emakumeak oso gutxi, kurtsoan bakarra nintzen. Horretan ere salbuespena izan da. Bai, beti tokatzen zait hor, baina egia da oso gutxi daudela. Beste esparru asko bete behar dira, oraindik, eta espazio asko daude okupatzeko zentzu horretan. Eta bueno, lanean jarraitu behar dugu.
Eta egunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Julen Orbea, Bizkaiko Arigorria dinamikako kidea da bera. Eguerdion, eta ongi etorri Hamaika telebistara. Esan bezala, Bizkaia Arigorria dinamika sortu berri duzu, martxoaren amaieran, eman zenioten hasiera dinamika berri honi, memoria etorkizunereko lanabez giza landu nahian, ez? Horixe labur bilduta, baina zertarako eta eta zein ikuspegitik jaio da dinamika berri hau? Bueno, esan duzun bezala, martxoan Durangoko bonbardaketaren urte hurrenaren bueltan edo egin genuen aurkezpena, eta orain genuen manifestu moduko batean, 2 helburutxo horekin. Bata zen, orain aurten efemeride garrantzitsu bat datorkigu, 85 urte betetzen dira udaberri honetan, fasistak Bizkaira etorri zirela, eta horren bueltan hori oroitu eta hori ahaztu ezin dugun zeo zer denez, hori badaukagu helburu gisa. Baina baita ere, hausnarketa bat egin genuen, eta horrek ere balio beharko lukela lanabez bezala etorkizunerako. Eta, hainbeste borroka egon dira Bizkaian, arez geroztik, errautz eta haietatik altzatzea lortu genuen, eta bizkanaka bagaude etorkizunari begira, eta betaurreko hietatik nahi genuen. Nortzuk osatu duzu, Arigorria, eta nortzuk osatu dezakete? Ezker independentismotik egin zirenlako deialdi bat, ez gatoz, badago, konstatazio bat egin izan dugu Bizkaian, memoriarik eta asko egiten dira, begirada ezberdinetatik, forma ezberdinetan, eta ikusi genuen horren lotura zaila zela batzutan egotea, eta pizka bat ez gatoz inor ordezkatzera, baina memoria elkarteko kideak badaude, eskualde guztietako jendea dago bertan, gazte mugimendukoak, eta egin duen bita hiertxo, bat Alarrabetzun da bestea Durangon, eta jende nahikotxu batu ginen, eta herri dinamika zabal bat, irekia, eta pizka bat etorkizunari begira eta alaitxua, zango genuke dela baita ere. Esan du, Bizkaia Arigorria horixe da dinamikarako hautatu duzuen izena, eta badauka azalpena. Abia puntua Bizkaia da, Bizkaitik Bizkairako herri dinamika da, eta Arigorriaren metafora da, esker pentsamenduan askotan erabili izan da, bai iragana, orainaldia eta etorkizunerako borroka horrek lotzeko asmoarekin. Hori zen izenaren zergaitia hori da bai. Aipatu duzu dinamikaren sorrerak ere bat egiten duela efemeride batekin, 85 urte betetzen direlako aurten, udaberri honetan fasismoa Bizkaiara sartu zenetik. Zer suposatzen du urte horren honek zuentzako? Suposatzen du, historian 85 urte ez dira asko, oraindik ere garailatza horrek bizi izan dutenak bizirik ditugu, testigantza biziak ditugu gaur egun, hori ezin dugu ahaztu, baina dinamikaren filosofiarekin bat eginda, ikusten ari gara fasismoak gorakada bat eman duela, eta handik ikasi behar dugula, gaurko begiradatik ikasi eta aurrera egiteko. Beraz, gaurkotasun handiko gaia gaur ere, eta hausnarketarako bideratuta perspektiba historikoa ez galtzea garrantzitsua dela goraipatzen duzu. Oso garrantzitsua da, gainera Estatu Espainolean frankismoak ez zuen bere Nuremberg partikularrik izan, frankistak eurek amnistiatu ziren garai batean, eta batean larri ikusten dugu, oso larria, fasismoa normalizatzea, komunikabidetan, inkluso orain gobernuan ere badaude, eta hori frenatzeko beharra daukagu. Lehen aipatu duzu belaunaldi desberdinetako pertsonek, osatzen dutela Bizkaiko Arigorria, baina belaunaldi berrietara begira, gazteei dagokionean, zenolako hausnarketa, zenolako argazkia dago? Gai hauekiko, memoriarekin lotutakoa. Oso ona, beraiek dira protagonistak honetan. Guke Arigorri hau beraiek tiratzen dute, beraiek eramango dute etorkizunera ere, eta Ernaik ere badauka bere ekinbide propioa honetan, badaude justu fasismoaz eta fasismoaren aurpegi berriei nola antifasismo berri bat eratu eta sekulako lan egiten ari dira horretan, beraien
beraien lana bezala ere. Lehen ere aipatu dugu, ez? 85 urte urren hori, efemeride hori bilakatuta. Dena dene, zuek azpimarratzen duzue, Bizkaia ez dela borroka subjektu soila izan, baizik eta, hau da, kokaleku soila izan, baizik eta borroka subjektua ere izan zela hori azpimarratzea zergatik da garrantzitsua? Garrantzitsua da, askotan Bizkaiko dozein herri burura etorrita borroka bat atxikitu alzaiolako. Guk Lemoiz entzuten dugunean, badakigu horregon zelako sekulako lana zentral nuklearren aurka. Orain 120 urte betetzen ditu Labe garaiek, Gallarta, Ortuella, Barakaldo esan da, borroka datorkigu bakarrik burura, eta guk uste dugu ezin dugula ulertu gaur eguneko Bizkaia guzti hori kontutan izan barik, ez bakarrik egon diren borrokak, egon diren pertsonak barik. Ezin dugu ulertu Bizkaia Dolores Ibarruri barik, Periko Solabarria barik, Gabriel Aresti barik, Maurizio Laiturriaga barik. Alor guztietan egin dira borroka pilo bat, bai kulturalean, bai langileen defentsan, mugimendu feministan, eta Bizkaia zerbait bada, ari gorria, territorio de luchas deitzen da herri dinamika, bai. Aipatu dugu dagoeneko bi urte hurren bete direla Durangoko eta baita ere Gernikako bonbardaketa. Zenolako ekimenak eraman dira aurrera, ez dakite ari gorritik zerbait berezirik egin duzuen, eta azkenean zenolako hausnarketa bideratzen du ere egin diren ekitaldi eta ekimen hauek. Bai, badaukagu gure dinamika propiotxoa, lehen esan dugun bezala, memoriarik eta pilo bat egiten dira, badaude elkarte asko lan hori egiten dutenak, eta justo efemerideanen bueltan lan pilo baten egiten ari direnak. Guk hori goraipatu nahi dugu, eta horri gehitu sume gure ekarpena. Adibidez orain maiatzaren 8an, Bizkargin egingo dugu ekitaldi politikoago bat, baina egongo dira bilbide historikoak, erakusketak, liburu aurkezpenak, hitzaldiak, hori da. Bi urte hurren horietan batez ere Gernikako bonbardaketaren urte hurrenean bazirudien Ukrainara begira jartzea ekidin ezina izan zela, gerra hotxak Europan ditugulako berriro. Zuek ere ikuspegi global bat txertatuta duzue? Dinamika guztiz antifasista da, hori argi eta garbi daukagu. Ari bat baldin badago Bizkaian borroka hori izan delako. Eta gerrarekin, zelan ez, guk ezagutzen ditugu herri honek zoritxarrez, ezagutu ditu bonbaketak, ezagutu du deserria, ezagutu du errepresioa, eta egin batean uste dut Euskal Herria badela gizarte zibilaren aurka emoten diren olako erasoen aurrean, elkartasunez beti jokatu izan dugu, bai Palestinarekin, Sahararekin, eta gaur egunean, egiten dugu bat, Gernikatik sortu zen manifestu bat, Euskal Herria gerrarik ez, eta bakearen aldekoa, antimilitarista eta herrien buru jabetzaren aldekoa. Aipatu duzu antifasismoa ardatz eta gaurkotasun handiko gaia izanik, ez da, berrietan astero dagoelako zerbait horrekin lotuta, eta baita ere komunikabideek izan dezaketen eraginaz, ez, hausnartzerako orduan, zein izan daitezke gakoak edo zein izan daiteke bidea, ez, erronka handia delako, eta ikusi dugulako baita ere Ipar Euskal Herrian gertatutakoa Frantziako hauteskundeetan, etor daitekeena Hego Euskal Herrian ere, ez? Bai, ari honetatik ikasi duguna eta guk zerotik ez gara azten. Hemen borroka luzea eman dau eta jende askok, zoritxarrez, igual izen barik joan direnak, eta guk hartatik edan egiten dugu. Oso interesgarria da, lehen esan duguna, Ernaik egiten duen planteamendu berri bat, 21. mendera ekarri antifasismoa, gaur antifasista izatea berez antiarrazista izatea da, homofobiaren aurka borrokatzea da, eta hortik ezin duguna da pausu bat atzera eman eta onartu alderdi ultraeskuindarrak edo, esan duzun bezala, batzutan medioek ere moten dieten agotza, horren aurka altzatu behar dugu, bai. Aipatu duzu ekimenak eramaten ari zaretela aurrera, hitzaldiak, tailerrak, zenolako egitaragoa prestatu duzu datozen astetarako?
Bueno, tokian tokiko egiten diren hainbat ekimen, hori izan dut Bizkargin egingo dan ekitaldi politikoa, hurrengo asteetan adibidez maiatzaren 19an Iñaki Gainarekin egingo una hausnarketa bat Bilbon, frankismo soziologikoaz hausnartzeko, oso interesgarria, zeren oraindik ere, historian 85 urte gitxi dira eta frankismotik oraindik badaukaguz bizitzeko eta pentsatzeko forma asko eta hori errotik aldatu behar dugu. Ekimen nagusia izango da ekainaren 18an, Bilbon izango da, zeren, justo efemeride nagusia delako, justo Bilboko erorketa emon zen 19an, eta hau bezperan nahi duguna da dinamika guztiaren borobiltze bat, ez bakarrik zentzu memorialistaren zentzuan, baizik eta hori begirada horrekin, betaurrekoak jarri etorkizunera eta alaitzu eta itxaropenez askatasunera jarri. Eta orduan, gonbiatuta zaudete etortzera ekainaren 18an Bilbora. Hori deialdia beraz, esan dugu, hilabete eskaz, Bizkaia Ari Gorria sortu zenetik, zenolako harrera izan du dinamikak? Nahiko ona, hasieratik antolatzen edo ibili garen tailerretan parte hartzea oso ona izaten ari da. Ikusteko dago orain Bizkargiraia indarrez eta jende asko batzen den, baina esan dugun bezala ez da gauza berria, guk ez dugu ezer asmatzen, baina genuena zen hori irakurketa integralago bat edo eman. Ikustea ari hori ez dela eten, hori bakarrik ospatzeko gauza bat dela, herri bat zanpatua izan zena eta kapasa izan dena pizkanaka buru altxatu berriro eta esatea hemen gaude, eta bizirik, nik uste dut denon nahotan dagoen zeo zer dela. Lehen eta berriro aipatzen duzu, aspalditik datorren kontua dela, ez dela berria Bizkaia Ari Gorria osatzen duzuen taldea, beste dinamika, beste borroketatik etorritakoak zaretela, beraz nolako lotura edo harremana izango du Euskal Herriko beste dinamika edo borrokekin ere? Bai, aurreko duela 2 aste egin genuen Bilbon holako agerralditxo bat, aurkezpen bat egin genuen, eta hor belaunaldi ezberdinetako jendea batu zen. Tasi Orkizia, Txutxi, Lola, guk azkenean lekuko eroale batzuk gara. Jasotzen dugu eta gero xume beste batzuei emango diegun lekukoa. Eta nik uste dut beharrezkoa dugula perspektiba hori ez galtzea. Ezin dugu gaur egun irakurri mundua 1997an irakurri genuen bezala. Baina badaude pista asko, eta hor ikusten da zelako beste dinamikekin zelako harremana dugun guztiz txertatuta daude gure dinamiketan. Atzo maiatzaren lehenean ikusi zen bezala, adibidez, pentsionistek ontxe bertan, astelenero, 3 urte daramatzate hor borrokan astelenero, eta beraiek izan ziren duela 50 urte borroka sindikalean, borroka obreroan ibili ziren berdinak, ez? Horre dira guretzako eredu nagusiena. Beraiek emongo digute lekukoa eta gu beste batzuei pasatuko diegu. Baina adibide guztietan, Basauriko 11ak bere garaian altzatu ez baziren, egualagian gaurko mugimendu feminista esen berdina izango, edo zein eredutan. Egam sortu izan ez bazen 70. hamarkadaren bukaeran, bagian LGTBIren aldeko eskubideak igual ez ziren berdinak izango, ez? Olako galderak egiten ditugu, nolako Bizkaia izango genuken, arek borrakatu izan ez lute gu orain hemen egoteko. Bai, izan ere hausnarketarako tartea badagoelako, ez? Izan ere helburu berdinak bai, baina garai desberdinak, estrategia berriak eta irakurketa berriak eraikitzeko, ez? Belaunaldi desberdinak nola konfluitzen duten hor, ez? Horixe da ere erronka. Bai, eta jakin lupa non jarri eta mikroskopioa non. Eta, hori da ari honek daukan ona eta
borrokatzea soilik ospakizun bat dela. Eta bueno, horregaitik hain aberasgarria da belaunaldi ezberdinak batzea. Dinamika honek daukan politena hori da. Egon gaitezke nik 40 urte bueltan nago, baina 60 urtekoak badaude eta 20koak ere bai. Eta hori da politena. Denbora luzerako dinamika dela ere esan daiteke, ez da? Bueno, ikusiko dugu. Azteko ekainaren 25ean egingo dugulako dinamikaren zati baten bukaera, Turtziozen egingo dugu ekainaren 25ean. Hori zen zelako Bizkaiko frontearen bukaera edo. Eta gero, orain arte egin dugun bezala, berriro esarriko gara, beste tailertxo bat egin eta ikusiko dugu hausnarketak zer ekartzen digun. Jarraitu ez, ikusiko dugu. Eta ikusentzuleren batek Bizkaiko Arigorriarekin bat egingo nahi balu, zer egin beharko luke? Bueno, oraingoz sare sozialetan kontaktatu dezake gurekin, badaukagu Twitterreko kontu bat, abildua Arigorria, eta seguruenik bere herriko edo auzoko pertsonekin hitz eginda topatuko du zelan egin, ze bada ezker independentismotik Bizkaian behintzat, udaberrirako daukagun erronka polita. Bizkaiko ia herri edo herrigune guztietan ekimenak egitea? Bai, edo behintzat buruari eragiten hastea. Leku askotan ja badaude, adibidez maiatzaren 28 uste dut, ugaon egingo da, badago ja agendatxo bat, baina ez bakarrik gurea. Ze gure dinamika, beste dinamiketatik jasotzen duena da, eta guk nahi genuena bateratze bat ekainaren 18-irako. Aipatu duzu, ezta? Hitzordu handia hori izango delako, ekainaren 18a, Bizkai barkatu Bilboko erorketaren bezperan zuzen ere, beraz garrantzi handiko data ere izango dela, ez? Esan nahi ez beterikoa. Zer prestatu duzu egun horretarako zehazki? Prestaten gabiltza, baina argi dagoena da, egitaraua izango da seguruenik egun osokoa, eta esperantza eta ilusioari ateak zabaldut. Ikusten duguna da, behin aitortuta eta ikusita zer egin den, batzutan Bizkaian egiten diren eta gaur egun ere egiten diren borroka eta dinamika pilo bat ez ditugu ez da kontutan hartzen, eta horri nahi diogu garrantzia emon, gaur egun egiten ari garena dela lehen egin zenari esker, baina batez ere aurrera begira. Eta hori musikarekin, egongo dira ere erakusketak, hurrengo egunetan jakingo dugu. Hurrengo egunetara zein geldituko gara beraz. Julen Orbea, Bizkaiko Arigorriko kidea, mila esker gaurkoan Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Zuei, eta nahi duzuenean. Eta tarte bat, eta jarraian solasaldiari ekingo diogu. Gaurkoan gurekin izango ditugu Esti Linares eta Mikel Alvarez. Orain arte. Eskabial taldea 2012 urtean sortu gintzen Iturrama Institutuan. Gaur egun 5 partaidek oraindik mantentzen gara 2012 urtetik, eta institutoko lagunak sortu genuen taldea. Bai beste partaide batzuk zaudela, gaur egun ez daudela, baina horrela sortu zen lagunarteko historia bat Iturrama Institutuan. Bai, batez ere azkenean dimentsio handikoa gara bai partaideko puruan begiratuta, edo batez ere kontzertu asko eman ditugulako, eta Antoniok esan duen bezala, Iturraman lagun artean eta tontakeri artean sortutako talde bat, gure pixkat entretenimendua izatea pasa izan da, asteburuz asteburu taldearen gatik kanpoan egon gara, eta guk espero baino urrutiago, iritsi gara urrutiago, edo gure helburuak bete ditugu gutxi gora bera, taldearekin. Izan gara talde bat, kosta zaiguna pila bat lehen diska ateratzea, zen lehen diska atera genuen 2007an. Maketa atera genuen 2006an, ez? Aurretik bertsoa jotzen genituen eta bertsoa jotzeaz pilat gozatzen genuen. Eta orduan ez genuen gure musika propioa ateratzeko beharrik ikusten. Heldu zen momentu bat, non Taxok uste dut esan zuela, edo... Zela ordua. Zela ordua,
guazen zeo zer egitera gurea. Eta gratu genuen maketatxo bat, 4 abestiz osatutakoa, eta soilik egun kopia fisika egin genituenak. Zeo zer izan zen jendeak gure musika entzuteko, ez genuen beste intentziorik. Orduan zen 2017an atera genuen lehenbizikoa ez, Eskabian izenekoa, 2018an, edo 19an bideak larrai, 20an izaera, eta orain 22an irizar zikina. Eta bakoitzak nik uste islatzen duela taldearen momentuko giroa eta nola ginen eta nolakoa ginen, gure realitateak, ez? Azkenean, lehenbiziko diska pixkat ez punkia, baina askoz punkiagoa zen, etortzen ginelako bertsoa jotzeatik eta hori jorratzetik. Bigarrena bai dela Jamaikan, justo sartu ginelako Jamaikan musikan erabat. Hirugarrena da izaera non jende gehiago sartu izan da taldean hainbat aukera gehiago daude musikaldetik, eta azkena bai dela irizartzekina pandemiatik atera eta atera dugun lan berria. Realitateak islatzen dituen diskak dira nik uste. Gauza askori buruz. Bueno, lokorren disko guztietan izan dira horrela. Izaera baita ere, bai agian izaera hitzak hartzen duela bere barnean. Abesti guztien tematika, baina baita ere izaera hitza oso hitz zabala da. Orduan izan daiteke, bai izaera politikoa, izaera pertsonala. Baina nik uste dut... Azkenean guk ez ditugu diskak orain arte gutxienez egin zentzu bakar batekin, baizik eta dira hainbat abesti, hainbat gainera letra egile ezberdin daude, hortaz bakoitzak hitz egiten du berak momentuan sentitzen duenari buruz, eta daude abestiak denetari buruz. Osea, ez dago ardatz finkorik eta hortik aurrera zer ateratzea. Nik uste direla abestiak, abestien bilketa bat da hau, eta dena englobatzen duena lehen abestia da, Irizar zikina. Izaeran bai, Imanolek izan zuela musikalki, nik uste dut gehiena berak egin zuela orokorrean. Eta bai, estilo jamaikarragoa daude, nahiz eta egon zenbat pintzela da hori musika beltza. Eta diskontan baita ere, Imanolek egin dituenak badute ia jamaika horretik aldentzen direla eta jaten dira musika beltzara. Eta baita ere, jende berria sartu dela konposatzeko estiloan. Nahiz eta egon betikoa, Galatea eta Tasio badira puretiagoak zentzu hortan. Baina hainbeste jende izan da, baita ere, irekitzen da... Ezinezkoa da, zeo zer finkoa egitea edo... Baude soul bat, bestea, nola ditzen da, indar berria, bada super rockeroa, badu zati bat badirudela, ez dakit, los Jutas Priest, ez dakit olako gauzak. Osea, hainbeste jende izan da, pifostio bat. Eta batez ere, nik uste influitu dela noiz konposatu diren abestiak, azken hauek bai direla rockeroagoak, zen roka gehiago igual entzuten ari ginen, eta adibidez Imanolek sortutako Enara igual izan dela lehenbizikoa konposatzen da super rocksteady motel bat, sortu zela kuarentena garaian, denak influitzen du, eta argi dagoena da estilo asko daudela, eta entzunez baduzu entzuteko super ona dela. Aurkezpen kontzertuak bukatu ditugu, eta orain tokatzen zaiguna da herriz herri, hiriz hiri joatea, festaz festa, txosnak, jaialdiren bat, jotzea. Orduan alduguna jotzea, disfrutatzea, eta azkenean 2020 eta 2021 urteetan egin ezin izan ez duguna egitea. Ezen azkenean guretzat kontzertu bakoitza da esperientzia berri bat, jende berria ezagutzea, jende zaharrarekin elkar ikustea, eta orain geroz eta gehiago. Bai badirela kontzertu berezi batzuk edo kontzertu berezi bat
ez bilela egingo dugula zen aurten 10 urte egiten ditugu. Horregatik zer berezia eginen dugu, baina bai, orain helburua jotzea eta bidaiatzea alden guztia. Bueno, un kontzertuetara joatea espero dugu eta mila esker. Eta egunero legez, solasaldiari ere ekingo diogu, eta horretarako gaurko solaskidak ditugu, alde batetik Esti Linares, eguerdion. Eguerdion. Eta bestetik Mikel Alvarez, ongi etorri. Eguerdion. Lehenik eta behin eguneko lerroburu nagusiena ez dakigu, baina hizketa gai nagusiena ziur baietz izango dena, gaur goizean Madrilgo gobernuak egindako adierazpena, ez? Pedro Sánchez eta Margarita Roblesen sakelakoak zelatatu dituztela salatu duelako Madrilgo gobernuak, ezoizko agerraldi batean, Félix Bolaños presidentzia ministroak jakinarazi duenez, hain zuzen ere Pegasus sistemaren bitartez, argi dute gainera gobernutik kanpo egindako legez kanpoko zelatatzeak direla, eta espioitza horiek aurreko urteko maiatzean duela urte bete egindakoak direla. Entzun dezagun Félix Bolaños.
Los teléfonos móviles del presidente del Gobierno y de la ministra de Defensa han sido infectados con el software Pegasus, que, como saben ustedes, es una herramienta que permite acceder al contenido de los móviles. Estamos informando de hechos que están contrastados y que son fehacientes, no son suposiciones. Son unos hechos de enorme gravedad que confirman que se han producido intrusiones en ámbitos ajenos a las instituciones estatales y fuera de la ley. Horixe gaur egindako agerraldi hori, ezoizko agerraldia, Madrilen jaieguna denean gainera, eta duela urtebeteko espioitza horiek gogora ekarrita, ez? Nola hartu duzue agerraldia, zergaitik orain, zein egiten duzuen irakurketa? Irakurketa, hartu aldezakegu aspektu desberdinetatik, lehenean eta batez ere nire kompetentzia dena, aspektu soziologikotik. Ze garrantzitsua den zibersegurtasunari buruz hitz egitea eta zer suposatzen dagoen orain informazioa eta nola mugitzen den informazioa. Eta hortatik aplikazioetara begira eta mugikorrei begira, oraindik ere hutsune oso handiak dauz, eta baita ere, ikusten dugunean zer da gerra politiko bat eta nola jardun aldezakeen gerra politiko hori, zen garrantzia dekon ez bakarrik, hauteskunde kanpainetan eta hainbat gauzetan baizik eta gure bizitza pertsonalean, eta hortatik espero dut, eta nik gainera, badakizuenik lan egiten dudala ziberindarkeri buruz, eta nola, eta jazarpeni buruz, eta beta ematen diren indarkeri buruz, zen garrantzitsua den, benetan lege bate ziurtaraztea eta horri buruz gehiago sakontzea. Hori alde batetik eta hori aspektu soziologikoen batetatik. Bestaldetik, horrelako agerraldi bat egitea eta gusto horrelako jaieguna baten, asko egiten du eta auska errepresentatzen du zergaitik oren eta zergaitik ez lehenago, eta gainera oso agerraldia ikusten badozu oso argi azaldu egin dute, hau garratatu eta momentu honetan eta nori gainera, eta zein ideologiatik baita ere pentsatu aldezako zein hartuta. Horrek ere dauka, bigarren lerro bat irakurri behar duguna eta zer esan nahi du baita ere gobernuak. Eta uste dut hor baita ere dagoela zerbait interesgarria dena eta hor txuku bat sortu egin dute, zein ideologiatik baita ere hartu egin dutela batez ere, delitu honek. Nik uste dut hemen, badago nolabaiteko errelato bat sortu nahia, eta errelatoen gainetik uste kronologia ere begiratu behar dugula, ez? Gauza asko pasa dira azkeneko aste honetan, eta badirudi, ez, komunikabideen eta azkartasunaren logika honetatik bakarrik baloratzen ditugula azken orduko berriak. Pasaren astean ezagutarazi zen eskandalo hau, eta gobernuaren lehenengo jokalda izan zen Bolaños, Kataluniara bidaltzea Kataluniako alderdiekin hitz egitera. Zirudien hor distentsio politika bat martxan jarriko zutela. Urrengo etapa, urrengo pausua izan zen, Margarita Robles hitz egiten egotea kongresuan, hain zuzen ere, espioitza kasu horiek justifikatzen eta esaten gobernu batek eta estatu batek, eta hain zuzen ere bi kontzeptu horiek nahastu zituen, horrelako ekintzak aurrera eman behar dituela, ze estatua mehatxatuta esan dituzen. Eta gaur ateratzen dira esaten, eurak ere biktima izan direla espioitza kasu horienak. Eta gainera orain dela urte bat, gertatutako espioitza kasu horien biktima zuzen ere. Ez da kasualitatea, orain dela urte bat gertatu zen hori, gaur argitaratzea hain zuzen ere jaieguna denean Madriden, hain zuzen ere independentismoak eta babes bloke horrek, gobernuak duen babes bloke horrek, nolabaiteko marragorri batzuk jarri zituenean. Eta horrek nik uste dut bi hipotesien aurrean jartzen gaitela, eta bi hipotesi horiek uste dut nahiko larriak direla. Alde batetik, estatua izan bada, zelatatua izan dena, nolabait agertzen da, zeneik ez daukala efektibitatea horrelako erasoi aurre egiteko, eta esan duzun bezala, gaur egun politikan hori funtsezkoa da, estatu batek bere burua nolabait babestea. Hori, nire ustez, krisi ataka batean jartzen gaitu, estatu krisi baten ataka baten aurrean, baina bigarren hipotesia ere oso larri izango litzateke, eta bigarren hipotesia da, estatuak baino gobernuak bultzatu dituela espioitza kasu horiek, batez ere Kataluniari begira eta independentismoa zelatatzeari begira, eta orain nolabait justifikatzen direla eureka ere biktima bezala agertu duzu. Orduan, nik uste dut inkognita oso ageri baten aurrean gaudela, eta hori behintzat argitu behar dutela, eta bi hipotesietako bat behintzat justifikatu behar dela, edo horren aurrean azalpenak eman behar dituztela. Gaur goizean egindako agerraldiaren ondotik, beraz, azalpen gehiago, edota korapiloa nola eskatzen den ere, aipatu beharko dutela, ez? Hemen ezin dela gelditu egin duten adierazpen hori. Ez dakit zenolako bidea ikusten diozuen auziari. Bai, eta intimitate baita
ere, intimitate kontzeptua non geratzen da, horrelako espazio baten non justifikatzen dutela batzuei, beste batzuei, eta gero biktima modun, eta hori, estrategia hori da, erlazio toksikoak erabiltzen ditugun bezala, hau da, nik baita ere biktima naz, eta ni beta ere hortatik sufritu egin dut, eta hortatik dugu, baina zuek ere egin dutzu, eta hortatik zuek ere erasotzaileak zarete, eta hori da delitu bat, hortara sartzea, eta horrelako programak justifikatuta egotea, eta horrelakoak programak erabiltzea. Eta hortatik baita ere, abia puntu batera heltzen ari gara, non geratzen da intimitatea, pribatatasuna, eta hortatik politika gintzan horrelako ekintzak ere egitea niretzako da zerbait benetan eta planteatzen zenuna zen. Noraino helduko garen eta politika gintzan mailan zer sortzen ari garen horrelako, espazio eta gune baten, eta baita ere, ematen diguna da, inseguritate puntu bat, eta horrek ekartzen dagoena, zemotatako segurtasun babesak ipiniko diguzu honen kontra. Eta nik uste dut, estatu maila baina bakarrik estatuak uste dut mundua baita ere nola dagoen orain eraikituta mundu digitalean eta horretatik dauzkagun babes guneak oso aulak dira, eta, klaro, zenik zer motatako orain perfila dekon eta non sortu egin behar ditu bere estrategiak eta baita ere bere justifikazioa egoteagatik baita ere zenei, eta zenei ez dugu gaztu behar da organismo bat, baita ere segurtasuna edo kontrola, hor dago galdera, eta nik uste dut, igual, gehiago dagoela bigarren abia puntutzen, lehenengo puntutzen baino. Nik hor, esate harran, presidentea espiatu izan bada, zelatatu izan bada, gu, ez? Gu non kokatzen gara gu. Presidenteak ezin badu bere intimitatea babestu, ez bakarrik intimitate pertsonala, baizik eta estatu egituren intimitatea, pertsona arruntak non kokatzen gara, ze babes elementu ditugu horri aurre egiteko, eta gainera, gogoratu behar dugu Pegasus sistema soilik estatuek erosi dezaketela. Orduan, gaur gobernuak bota duena oso larria da, esaten ari da, beste estatu batek Espainia zelatatu duela, hori akusazio zuzen bada, ez dute esan zerri aldek zelatatu duten, hori izango litzatekelako ja, ez dute esango gerra baten hasiera, baina bai behintzat gerra mediatiko baten hasiera. Orduan nahiko larria da, eta gero beste elementu bat jartzearen ere mai gainean, ez dakit ikusi duzuen prentsa horrekoa, baina Bolañosek 3 aldiz errepikatu du Espainiar estatua demokratikoa dela eta berme guztiak dituela, eta hor dago latinez esaten den nolabaiteko esaldi bat, ez? Excusatio non petita, accusatio manifesta. Orduan, hainbeste justifikatu behar baldin baduzu zure burua esaten estatu demokratiko bazarela, arazo larri bat daukazu etxean, eta hori kongresuan ikusi zen, Voxeko pertsonak behin eta berriro aipatzen zuten, espioitza justifikatzea bazilegi zela, eta gainera gutxi espiatu zela. Orduan, nolabaiteko estatu krisi hori afera zibernetikoan kokatu dezakegu, baina baita ere berme demokratikoen esfera horretan. Erantzunak etorri dira dena den Pegasus auzian zelatatuak izan diren beste politikari batzuen aldetik, Twitterren ikusi dugu besteak beste Jon Iñarritu salatzen gertatutakoa, baina baita ere esanez gaurkoan Espainiako gobernuak egindako ezoizko agerraldi hori kelainoa dela edo izan daitekela, zergaitik orain, zergaitik gaur, jai eguna gainera ez, zuek erustu duzue kelainoa izan daitekela gaurko agerraldi hori edo nola irakurtzen duzue? Du planteatu oso, eta uste dut horrela mai gainean ipintzea eta hori zalatzea garrantzitsua da, eta, klaro, dela kelaino, eta justo gaur eguna, gainera Madrilen, dela jai eguna, eta Zorili Mailiden, adibidez Andaluzian, eta horrelako asko, batez ere, kontzeptu nazionalista eta oso kutsua dekotenak justo momentu honetan horrelako agerraldi bat egitea, nik uste oso ondo pentsatuta dago, eta da momentua, eta kronologikoki ikusita, eta oso ondo egin dozun modun, kronologikoki ikusita, klaro, estrategia da, eta gero errelato hori nola kontatzen den, eta diskurtsoa nola kontatzen den, hori da baita ere nola, ez da birmoldatu baita ere politika, eta da nik egiten relazio toksiko baten gertatzen den, nik egin dut, baina, nik baita ere jaso egin dut. Eta hortatik bipitzen naiz mozizio ia berdinean, ez da? Eta hori egiten dauena da, borobil soro horretan jarraitzea eta justifikazioak bilatzea eta justifikazio beste modu baten. Eta, karo, begira da, ipintza beste leku batean, eta ez ipini behar dugunean, adakagula, programa bat, estatuak ordaindu eta mantendu egin duena eta gainera erabili egin duena. Bai, eta estatuak krisian daudenean beti mekanismo bera erdin erabiltzen da, kanpo injerentzia bat bilatzen da, hain zuzen ere estatuko indar bai erreakzionario eta sistemikoen nolabaiteko repliege bat bilatzeko eta kohesio elementu bat bilatzeko, eta orduan
nolabait barne gatazka horiek, ez, bai gobernuaren eta investidura blokearen artean dauden gatazka horiek, nolabait hirugarren aktore baten menpe jartzen dira, eta lehen esan dudana, estatu bat izan bada, Espainia zelateratu duena, hori argitu behar dute, ez da normala, hori horrela botatzea, akusazio bezala botatzea, uste dut nahiko larria dela, eta hori salatu beharko litzatekeela, bai Espainiako auzitegietan, eta uste dut hori Audientzia Nazionalean salaketa sartu dutela, baina baita ere nazioarteko auzitegietan. Hori nahi, entzun danean, pentsatu dut hori dugu, da salaketa bat, baina da, claro, ez dut aipatu zen herrialde, nola gertatu egin den, bakarrik ez hau gertatu egin da, como zeta bat izango litz bazala, eta bat batean hau gertatu egin da, baina bestelako justifikazio horiek, eta uste dut horretarako garrantzitsua da estrategia konkretu bat erabiltzea. Ikusiko dugu zen nolako korapiloa askatzen den, hemendik aurrera, azte bilakaera izaten duen gai honek, izan ere ziur asko luzerako emango duela gai honek, eta jarraian gaizbeste egingo dugu, eta atzora begira jarriko gara, maiatzaren lehena, postpandemikoa, 2 urteren ondoren kaleak bete zituzterako milaka eta milaka langile, hain zuzen ere langile klasearen pobretzea ematen den testuinguru batean, eta ez hori bakarrik izan ere aurten, maiatzaren lehena, 10. egunarekin bat egin duelako, justizia poetiko txatere hartu dute batzuek. Bai, eta da zer den hortako gauza asko ez da, eta batez ere atzo ikusita pizkar bat merchandising eta hortatik eta zenbat gauza kolgatzen ditugun interneten eta igotzen ditugun. Alde batetik, bai gustatuko litzateke horrela, hausnarketa bat egitea eta hemen gainean pintzea zer dan amatasuna eta zer suposatzen duen eta soziologikoki zenbatatako eraikuntza eta implikazioak ditu ama izatea, ez da. Eta horrekin lotuta, ama eta amatasuna sama handiak eramaten ditu, karga handiak eramaten ditu, eta horrekin lotuta, ez da, baita ere lan bat dela, ez da, eta nola ama izateagatik, ez da, zenbat gauza ipini egin diogu amei, ez da, haien sorbaldeetan, eta estatu bera, lehen aipatu egin duzuna estatua, eta nola mantendu den gizate estatu hori, nola haien sorbaldeetan geratu egin da, eta horregatik simbologia poetiko honetan nola justo, ez da, elkartu egin direla, ez da, atzoko eguna eta amaren eguna, ezin garrantzitsua den ikusteraztea, ez da, amatasun horrek zer ekartzen duen eta nola estatu sistemak implikatu egin duen eta aprobetxatu egin dela, ez da. Adibidez, zaintzan, adibidez, ez da, hainbat, ez da, laboretan eta gainera, ez ordaindu gabe, eta hortatik hori ikusteraztea ezinbestekoa dela, eta amatasuna dela kontzeptu soziologiko bat, eta baita ere eraikuntza soziologiko bat, eta eraikuntza soziologiko modun norma batzuk, implikazio batzuk ditu, eta kodigo batzuk ditu, eta hortatiko, eta honekin lotuta, amatasuno kontzeptuarekin, ez da, uste dut gauza asko aurreratu egin dire, baina bai adibidez nik ikusten ari naizela, nerabetan, eta nola eraikuntza hori berriro ekarri egin direla, adibidez, influencer eta instagramerrak eta bar, bai, hori piniko nuke baita ere fokua. Eta gero bestaldetik, grebari begira, eta hortatik, maiatzak batera begira, eta justo igandea zela, eta hortatik, asko keneukan begira da beste leku batzuetan, eta ezan beste 100 egundeko. Eta gusta edo hor, daen eguna, implikatu eta begiratu behar ditu modu, elkargurutze ikuspuntutik, nola dagoen orain gure lana, zelako lan bideak ditugun, baita ere gestei begira, pertsonalduei begira, eta baita ere ez da, faktore oso desberdinei. Gauden egoeratan ikuste eta post-pandemia baten eta gero, Ukraina hor dekogula oso hurbil eta gerra eta baita ere, eta ez da, hainbat, ez da, egoera ekarrikta nola gauden, eta hortatik egiten badugu hausnarketa zango bat, eta ikuspegi soziologiko batetatik, erronka asko ditugu, ez da. Amatasunarekin lotuta ez zenbat lan ordaindu gabe egiten den, eta maitasunaren izenean askotan ez, amatasunaren erromantizazio horrekin lotura duena, baina fondoan zer dago ez, nola sostengatzen den eredu kapitalista lan horren ondorioz. Bai, eta lehen esan duzu justizia poetikoa ote den, ez, amaren eguna eta maiatzaren lehena egun berdina erortzea, eta ez dakit justizia poetikoa den, baina bai behintzat ezkerrak bere burua berpentsatzeko ataka paregabea. Hor ikusi dezakegu nolabait klase diskurtsoa alderdi batzuen eta sindikatu batzuen eskuetan behintzat baretu den edo ez duen orain dela urte batzutako garrantzia berdina, baina aldi berean ikusi dezakegu ere nola klase faktoreak
esango nuke politikan geroz eta eragin gehiago duen. Hor izan ditugu Frantziako hauteskundeak, non klase arrakalak argi eta garbi erakutsi du ultraeskuinaren eta ezkerraren nolabaiteko konvergentzia bat ematen dela Macronen kontra, edo Brexitaren eredua ere daukagu, nola ikusi dezakegun bozka erdibitu zen klase faktorearen arabera. Eta hau paradoxa bada, ze diskurtso batzu galtzen badira, baino aldi berean faktore horre garrantzia irabazten badu, hor agertzen dena da diskurtsoaren edo kultura baten nolabaiteko krisi bat. Eta krisi hori ez da berpentsatu behar, uste dut, orain dela urte batzuetako klabe berdinetan, baizik eta klabe berri batzuetan. Eta hor feminismoak sekulako garrantzia dauka. Eta hor feminismoari aitortu behar zaio, bestelako arrakala batzuk ere mahai gainean jarri dituela. Eta oso normalizatua daukagu, herri honetan sindikatuek zaintzalentaz hitz egitea lan erreproduktiboetaz eta feminismoak agendan jarri dituen hainbat gaietaz, baina hori tamalez beste leku batzuetan ez da hain ohikoa, eta uste dut hor behintzat eszenatoki paregabe daukagula, etorkizunean erronka soziologiko horiek eta erronka material horiek izango diren nolabaiteko berpentsatze bat emateko. Izan ere, ez dakit lan munduan arrakalak egon badirelako, eta ez soilik soldatapeko lanean, aipatu dugun bezala zaintza lanak aitortzeko, eta horiek eskutatzen dutena ere azalera ekartzeko, hausnarketa egiteko eguna ere bazelako atzokoa. Eta horrekin lotuta, aipatu behar dugu baita ere, izen propio bat ere badagoela gaurkoan, protagonismoa hartuko duena, emakume ardatz atalean, kolpez zaioan protagonista izango dena asteazkenean, horixe da Ainhoa Tirapu Atletikeko jokalarioia, entzungo dugu berak esan duena. Aurrera pausa eman dugu, Dolores eta biok, esateko, izan nahi garela, lehenengo horiek, emakumezkoen futbolari, laguntzen, hau nolabait sustengarri egiten eta etorkizunerako proiektu on bat ateratzen, ez? Azkenean, emakumezkoen futbol asko hasi da azkeneko urteetan, baina bai, pandemiaren ostean gero egon diren gatazkekin asko gelditu da eta azkeneko 2 urte hauek oso geratuta egon dira. Eta uste dugu gure ikuspuntua ona izan daitekela egoera hori hobetzeko eta dagoen nolatua aprobetxatzeko. Azkenean, denbora gehiago pasatzen uzten balin badugu, galtzeko zorian gaude. Futbola eta emakumeak berriro ere, amai ezina den eztabaida hori, ez da, Ainhoa Tirapu protagonista izan ere emakumezkoen liga profesional berrirako hautagaitza aurkeztu duelako, eta izan daitekelako aukera bat, ez, pixka bat norabidea aldatzeko. Ez dakit azken finean, ez, hainbatetan Da, mina handia eragiten duen, ez da, nik beti esaten dut, adibidez formakuntzak ematen ditu danean erabekin eta bar, bomba bat irekiko egingo doala, eta da futbola. Da momentu bat, daukate diskurtso superkritiko, superona, berdintasuna, arrakalak, dana ikusten dugu, baina futbolean ez. Eta da, ostras, zer egiten dagoen gure sistemak eta gure gizartea hau ez ikusteko eta hau normaltzat jokatzeko. Batez ere normaltzat jokatzeko, ez da? Eta nik nerabei entzuten diet, ez da? Bueno, ez que, claro, ez da berdina futbol femenino eta maskulinoa, eta da, oraindik ere entzuten den oihartzuna, eta nik ez da oso gazteak direnak, eta gainera, beti daukat pentsamendu bat, gure nebarabeak oso diskurtso kritikoa dekotela. Baina futbola hain integratua dekogun, hain idealizatuta, eta gure, ez da, gizarte parte bat, eta batez ere hemen, ez da, eta batez ere hemen Bilbon da atletikarekin, ostras, horrelako diskurtsoak, errelatoak ezinbestekoak dira. Eta horrelako perfilak ezinbestekoak dira niretzako gauzak aldatzeko eta eragin bat, zuzen bat eragiteko. Eta nik beti esaten dien erabi, eta zuek zarete lehenengo pausoa gauza aldatzeko. Eta hemen dago erronka, ez da, benetako erronka da gure sustraitik datorkigun gauza hori aldatzea. Nik beti esaten dio, mina da, mingarria da, eta ez datea futbolean matxismoa dagoela, eta matxismoa oso integratua dagoela, klaro, hori onartzea, ez da, eta batez ere adibidez atletizale batentzako mingarria da, baina ezke da horrela. Eta hortatik, bertatik hasiko da eraldaketa, eta ezinbestekoa da horrelako perfilak ematea, eta horrelako egunetan horri buruz baita ere berba egitea. Nik uste dut Ainhoaren referentzia, Ainhoa bezalako referentzia duten pertsonek aurrera pausuak ematea ezinbestekoa dela. Futbolak, esan duzun bezala, matxismoa erreproduzitzen du, klasismoa erreproduzitzen du, gizarteko beste struktura guztiek bezala, agian futbolak apur bat gehiago, masa kultura batean txertatzen delako,
eta azkenean, nolabaiteko transmisore hegemoniko bat izan delako baloreak transmititzeko. Orduan, futbolaren baitan ere badago nolabaiteko disputa bat baloren inguruan eta eskubideen inguruan. Eta Ainhoaren referentzia uste dut ezinbestekoa dela, baino ez bakarrik Atletiko jokolari izan zelako, baizik eta goratzen bazarete emakumezko ligan greba bat ere egin zutelako haien eskubideen alde, eta langile bezala gainera. Eta Ainhoa izan zen nolabait referentzia nagusina edo nagusinetarikoa. Orduan, horrelako pertsona batek aurrera pausu bat ematea eta bere hautagaitza aurkeztea, uste dut berri oso pozgarria dela, bai futbola gustatzen zaigun ontzat, baina baita ere, nolabait, langile klasearen alde gauden ontzat, ze futbolean ere langile klasea ere badago, eta emakumeen adibidea guztiz adierazgarria da, ze aipamen berezia behar dute, soldata arrakala izugarria zelako, ezin delako eskala batean ere kalkulatu orain arteko arrakala hori. Ez izketa ezin ezko da, hori ez da, horri buruz ez da hitz egitaz ez da arrakala, da, como un sokabon. Hor dagoen zerbait, eta niretzako da batez nola normaltzat jotzen dugu hori gertatzen dela eta hori gertau egin behar dela. Zeneta ez da, ezke hori gertatzen da, ezke hori gertau egin behar da, zeneta segun zenbat erreproduzit, bueno, da como gurpilso non guk mantentzen dugu. Ordan, ezinbestekoa da, ekin dugu. Dakiguna da, Alemaniak nolabait normalizatu egin dituela harremanak Kievekin eta Ukrainiaren mendebaldearekin, nolabait une honetan inbasioa edo gerra gehien bat kontzentratzen ari delako kialdean barka eta orduan berriz ere negozioak ireki dituztenez Kieven, eskolak ere berri eraiki dituztenez, hemen ere Alemaniako hainbat garraio enpresek erabaki dute berrezartzea orain arte gerra aurretik izan dituzten konexioak Kievekin eta Lvivrekin, ez? Eta orduan ikusten ari gara, emakume asko bueltatzea erabaki dutela. Eta orduan azken asteetan duela 2 aste berrezarri ziren berriz ere konexioak, autobuseko konexioak eta erreserba guztiak beteta daude datozen asteetarako. Gehienak emakumeak dira zergatik, duela 2 hilabete iritsi ziren errefuxiatu gehienak ere emakumeak zirelako, eta erabaki dute, nolabait berriz ere hiriburura itzultzea. Gehienak seme-alabak ez dituztenak dira, kontuan izan behar dugu hemen seme-alabekin ihes egin zuten familia askoren kasuan, ume horiek eskolaratu egin direla Alemanian. Eta orduan asko esaten digutena da, itxaron egingo dutela gutxienez ikasturtea amaitu arte, eta gerraren nondik norakoak nora doazen jakin arte, berriz ere itzuli edo ez erabakitzeko, baina fenomeno bada eta gero eta gehiago ikusten ari gara, horixe, Berlinetik Kievera itzultzen ari diren emakume errefuxiatuen pasarte hori. Egoera, geroz eta konplexuago bilak da. Gutxienez, hainbat komunikabide horri buruz hitz egiten ari dira, baita ere, amatasun surrogatua sartuta daudezen emakumean zein baldintzetan daudezen, eta klaro, hor Ukrainian hori baldintzatuta dago eta onartuta dago, eta horri piniko nuke fokua baita ere, errefuxiatuei baita ere, baina ikusita bizkaia bat, egoera zaurgarriagoan daudezen errefuxiatuak. Bai, izan ere, Eusko Jaurlaritzak adierazi du Euskal Herritik Ukrainara bueltatzen ari direnen kopurua jakitea ezinezkoa dela, beraz, pentsatzekoa da ez dagoela inolako kontrolik, beraz, pentsatzekoa da are zaurgarriagoak direla bide horietan, ez? Ez dakigu laster gertatzen ari den bueltarako bide horretan ere. Nik uste dut hemen ez jakintasun handia dagoela eta gainera zaurgarriak diren horiek bereziki bueltatzen ari direla, ez? Hemen ezer ez duten horiek edo dena han utzi zuten horiek eta berriro ere ikusi dezakegu nola emakumeak zaintza kate horretan, ez? Agertzen diren, zeanik esaten zuen ama batzuk Alemanian geratzen ari direla, hain zuzen ere aurrak dituztelako hor, eta hor ere zaintza lanak egin beharko dituztelako, eta Ukrainiara bueltatzen diren horiek ere suposatzen dut, zaintza lan horiek ere produzitzeko bueltatzen direla. Eta hemen, badirudi nolabait berri pozgarri baten aurrean aurkitzen garela, ez? Beraien herrialdera bueltatzeko aukera daukatelako, baina honek tamalez beste eszenatoki baten aurrean jartzen gaitu eta da gerra luzerako doala. Eta gerra urteetan eztabaidagai izango dugula, eta gainera ez bakarrik gerra, baizik eta gerrak utziko dituen bai ondorio sozial, ekonomiko eta politikoak orduan, tamalez askotan hitz egin beharko dugu gai horreta zemai honetan. Momentuz hemen utzi behar dugu gaurkoan, eskerrik asko Mikel Alvarez eta Esti Linares beste behin gurean izateagatik, eta jarraian eguneko albiste nagusiak Carolina Suarez lankidaren eskutik. Ondo izan.